is a mineral. Trantzizio berdea egiteko onuragarria da mineral hori. There are no roads. Ez dago errepiderik. Gure meatzera iristeko bide bakarra helikopteroa da, eta itsasontziz izotzik ez dagonean. Hemen zabaldu den urrearen sukarraren aurrean, ia arakatu gabeko lurralde honetan zailtasun handiak aurkitzen dituzte minerala ustiatu nahi duten enpresek. Esaterako, urteko sasoi luzeenean fiordoak izotzagatik itxita egoten baitira. We are placed in a fjord. Urtean 5 hilabete ez dago izotza fiordoan. Beraz, ezin dugu denbora horretan gure produktua We esportatu. cannot export our products. Azken 6 edo 8 hilabetetan interes handia piztuta hemen. Atentzio guztia mineral kritikoen eta lur arraroen gainean jarri baita. And rare earth. Hau Groenlandia hegoaldetik dator. Mineral gorri horretan daude lur arraroak. Las tierras raras van en los motores eléctricos. Lur arraroak autoelektrikoen motorretan daude. Haize erroten turbinetan eta deskarbonizaziorako ezinbestekoak diren gauzetan. Europar Batasunak eta Estatu Batuek Txinatarrei utzi diete lan zikinea egiten. Merkeagoa da eta horrela ez daukate ingurumenarekin kezkatu beharrik. Epe luzeko apostua da hau. Ezin da energia trantsizioa beherapenetan erosi. Espero dut 5 edo 10 urtetan 3 edo 5 mehatze berri ikustea martxan. 5 stable mines in operation. I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it. I am offended by the Trumpen erretorikak mintzen nau, baina pragmatikoa naiz eta gertatzen ari dena argi ikusten dut. Estatu Batuen helburua da behar dituen mineralak eskuratzea, merkataritza bide berriak ireki eta hornidura kateari segurtasuna ematea. Industria eta herritar Estatu Batuarrak ditu buruan. Bide batez, Europar Batasunak gauza bera egiten du, baina beste hitz batzuekin. European Union is doing exactly the same. Komunitate hain txikia duen estatua garenez, gure arma bakarra gure hitza da. All we've got is our voice. I just don't see a Ez reason. dut arrazoirik ikusten Danimarkari lotuta jarraitzeko. Haiekin lan egin nahi dut, baina ez dut haien azpian egon nahi. Under them. It's time to shine again. Gure kulturaren berpizkunde baten aurrean gaude. Gazteak tatuaje inuit tradizionalak egitera etortzen dira. Gero eta jende gehiagok maite eta errespetatzen du gure kultura. He's childish. Trump aur baten modukoa da, jasanezina. Argi eta garbi ez dugu 51. estatua izan nahi. Alaskan izan naiz, eta han inuitekin egin dutena ikusi dut, eta ez dut hori Groenlandiarentzat nahi.